Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Plentsia zuzenean programara. Martxoak 8 emakume langile nazioarteko egunean, Plentsia, Gorliz eta Lemoizko emakumeak batu egin dira eta egitarau bateratu bat sortu dute. Horregatik gaur gurekin ditugu asanblada horietan parte hartu duten bi emakume, Anes Contrillas eta Nerea Cuadrado. Eskerrik asko etortzeagatik eta hasi baino lehen gustuko litzaiguke baita ere esatea, Plentsia naiz Gorlizko udaletxearekin kontaktuan jarri garela. Hasiera batean Gorlizko berdintasun zinegotzia etorriko zen, baina gaur adierazi digu azkenean ezinezkoa egingo zaiola ona gurekin etortzea. Eta bestetik Plentziako berdintasun zinegotzia gaur esan digu ez dela etorriko. Eta eskerrik asko Ane eta Nerea hona etortzeagatik. Eta hasiko gara eta hasteko, zer da zuentzat martxoak 8 eta zergatik uste duzue borroka egun bat dela? Ni? Urtean badauz bi data egutegian markatutak dagoena, dara hogeita bosta eta martxoaren 8. Bata da indarkeria eta bestea da desberdintasuna, generoko desberdintasunari aurre egiteko. Oraindik badauz ez dugu soldatak berak gauza bera egiten badugu, eta azkenean da kalera ateratzeko eta hor gaudela esateko munduari egun batean behintzat. Borroka urte osoan egin behar dugu, baina gutxienez egutegian badekogu egun bat markatuta esateko gauzak berak egiten baditugu, soldata bera izan behar dugula eta borroka egiteko desberdintasun mailak hori bukatzeko. Bai, oso ondo esan duzuen moduan, martxoak 8 borroka eguna da, kaleak hartzeko eguna, gure herrietako, hirietako eta herrialdeko ertz guztiak gure aldarrikapenez bustitzeko, emakumeen artean nahasteko, emozioz negar eta barre egiteko eguna, hori da niretzako martxoak 8. Eta zergatik da borroka eguna? Nire ustez emakumeak hori lortu dugulako, aspaldi gure atzetik datozen emakumeak esan zuten etxean ez zirela geratuko, eta politikan sartu ginen instituzioetan, unibertsitatean, lan merkatuan, eta hor pizkat esparru bat irabazi genuen. Eta ez bakarrik hortik, baizik eta oinarrietatik, lan baldintza prekarioetan dauden emakumeak, zaintza lanak eta etxeko langileak behartuta dauden emakume horiek, ere etengabe borrokan daude, zapalkuntza aurre egiten eta beti periferiatik eta azkerretik. Horregan ulertzen dut ni borroka feminista. Eta lehen esan dudan moduan, Plentsia, Gorliz, Lemoiz eta Barrikan, asteburu osoan zehar egongo da egitarau berezi bat. Nola sortu duzue lau herri hauetan egitarau hau sortzea? Azkenean ez dakit lau herriak duten, baina bi gutxienez edo hiru badekote emakumeen elkarteak. Eta azkenean emakumeen elkarteek egin dute, bakoitzak antolatu du ekintza bat, eta gero asanblea ireki batean ipini dugu mahai gainean ideiak agenda batzeko eta guztien artean egitarauak ipintzeko, egitarau ezberdinak egoteko eta batak bestei ez zapaltzeko. Hori da, pizkaten Nerea komentatu duen, azkenean bakoitza zeukan pizkatez bere plangintza edo bere egitarau propia, baina hauia da urteetako dinamika bat, azkenean batzen garela asanbladan eta pizkatu asmatzen, nola konpaginatu agendak, nola konpaginatu egitarau, azkenean eskaintzeko herriari zer bateratua herritik eta emakumeengatik sortutako egitarau bat, parte hartzailea eta kolektiboa. Ez gara, Plentsia ez da herri handia, Gorliz eta Barrika eta Lemoiz besta ez. Eta azkenean gutxienez batzen bagara, agenda polita bat egiten dugu. Ez dakit, batez bat antzeslana badako, beste bat txarla bat edo ez dakit. Eta orduan, 25an be saiatu ginen, esan oso ondo atera, baina gutxienez akatsak egiten, aurrerantz goaz be. Eta hori, azkenean da bakoitzak botatzen du bere bidaia eta gero kolektiboki errazagoa da egitea eta sortzea.
Bueno, barkatu esan. Bai, eta polita ere izan da, pues, adibidez gure gitarauan agertzen da Lemoiz eta Barrika, ez? Eta Lemoizena izan zen, pues, askotan gu beti fokalizatzen dugu gehiena Gorliz eta Plentziaren artean, gehiengoa beti Plentzia se lleva la copa, porque ia den antolatzen dugu Plentzin. Baina, bueno, pues, hor asamblada zuden Lemoizko emakume batzuk, no? Eta, pues, de esto, no? Jo, eta Lemoizer eta gure herria zer, pues, venga, pues, martxoa 8an joango gara ere, argintzara, eta, bueno, Lemoizera joango gara, eta bertan ere martxoak 8ko ekintzak bideratuko ditugu. Bueno, bazaldu diguzuen nola sortu duzuen edo nolakoa izan da egitarau bateratu hau sortzea, baina orain azaldu aldi diguzue zein den egitaraua? Bai, hasi... Bai, baina daukogona adostuta edo dana? Uste dut hasten dela ostiralean, ez? Ostiraletik zuen, oza, araldiko antzerkiagatik. Araldik ipini du antzeslan bat ostiralean, Dagoini portalean, arratsaldeko 8etan. Ta izenburua da Arquetipos de Mujer. Juan Alor aktorea egindako eta sortutako antzeslana da, ez da luzea, 50 minutuko monologo bat da, eta berak egingo duena da nolabait erakutsi jendeari nola ez dau emakume bat bakarrik. Emakume bat era edo modu askotakoak izan daiteke eta momentu ezberdinetan. Ta nola emakumeek batzuk badekote beraiek euren burua ondo ikusteko edo bete ikusteko beste pertsonengan menpekotasun bat daukate, gehienen batean gizonezko edo pareja izatearen menpekotasuna, eta beste emakumeak ez badute ez da zer gertatzen. Eta nola arketipo horiek botatzen badugu edo kanporatzen baditugu, emakumeak lortuko zuela berera batean libre izatea edo halako zen. Berak irakurri zuen 2 liburu eta ikurri dute izenburuak ze berez ez dakit da Las mujeres que corren con los lobos, de Clarisa Pinkola Ester, eta Las diosas en cada mujer, de Jan Sindona Bolen. Eta 2 liburu hauekin berak euki ditu eta ireki du ateak sorkuntza hau edo antzeslan hau sortzeko. Eta, bueno, pentsatzen dugu interesgarria izango dela, eta nik badekot, pentsatzen dut jendea joango dela, ez dakit bat kopurua, baina badekot, ez dakit. Gero ikusi dut 84 kopurua dagoela, eta nik pentsatzen dut, bueno, 84 agian ez, baina 50 edo horrela, bueno, eta ea. Bueno, agian ordua eta hori ipatu, ez? Bai, 8etan da, Goñi portalean, 8etan. Bale, oso ondo. Eta izango da antzeslana, eta gero bukatzerakoan halako kolokio bat eta pikoteo bat. Eta gero larunbatean eta igandean baita ere dago beste ekintza batzuk, azaldu alde guzue? Larunbatean gitaraua zentratzen da Gorlizen, ekintza guztiak udaletxeko Leiz plazan hasten eta burutzen dira, eta da zapatuan arratsaldeko 6etatik aurrera, 6etan bertan Leiz plazan hasten da martxa lila bat, berez apuntatuta egon behar zinen, baina uste dut naiz eta orain hurbildu horra arratsaldeko 6etan ez dela egongo arazorik bertan parte hartzeko. Orduan hori Gorlizetik martxa bat, eta gero ostean plazara bueltatzen garenean egongo da orain arte grabatu duten bideo bat, dirurik debe ser lo más, super... Proiektu sortzi uste dut deitzen dela. Bai, proiektu sortzea, bai. Eta orduan aurkeztuko dute bideoa, gero egongo da ere poteoa, trikipoteoa, eta murala bera kutsiko dute. Mural bat erakutsi. Eta argazki esposizio baita ere, ez? Bai, egia da. Eta gero hor, Gorlizen, hilabete hauetan egon dira kutxa batzuk, jendea egon da sartzen mezuak, orduan uste dut irakurriko dituztela mezu horiek, edo esposaketa bat egin, edo baina, bueno, egon dela plaza arratsalde osoa ambientilloa eta ekintza ezberdinekin, eta osa polita. Bueno, eta egun garrantzitsuena, martxoak 8an, zer egingo da igandean? Badekogu gozari bat plaza ontzian abin Plentzian,
eta badaube artizautza azoka, eta gero be bagoaz barrikara, ze barrika irekiko du emakumeen etxea. Eta orduan deko inaugurazioa, eta gero bedeko dantza eta antzeslan bat edo bertsoa, ez dakit emakumea bat da, baina ez dakit antzeslana, bai, badeko bi gauzak, bertsoa eta antzeslanak bi gauzak ditu bi. Eta gero Lemoizera, eta Lemoizen dago errefusiatuen dokumentala. Eta hori guztia ibiltzen edo kotzez edo nola egingo duzue? Osea, kontua da hori, lotuko gara, nire esan duen moduan, goizeko 10:00 Astillero plazan, gozatzeko, ekarri gozaria etxetik, hori ez dugu apainatu, ez dugu egingo gozaria, baina kolektiboa bai, baina bakoitza bere etxetik. Eta gero, igoko gara autobusez, pasatzen dena txarterretik, plentziko txarterretik, barrikara, eta alduko gara justu 12:00 inaugurazioa. Egongo gara bertan, eta gero jeitsiko gara manifestazioan, barrikatik Pirulira arte, Pirulian lotuko gara ordu 2 gutxitan, herrian dauden emakume, gizon, ume eta guztiekin Pirulin, bertan ordu 2 gutxitan ja manifestazioa jarraitzeko Astillerora arte. Eta gero hori kotxe karabanarekin. Eta autobusaren, ez dakit aurrean edo atzean, baina berriro Plentzitik Armintzera, eta ez dakit Armintzan edo Armintzako kulturetxean izango da. Eta dokumentala, ez dakit dokumental osoa emango duten ala ez, agian luzeegia da. Komentatu zen jarriko zela dokumental bat laburtsuago etxeko langileen inguruan. Eta hori izango dela proiekzioa, eta horren ostean zubetzen dut pote batzuk hartuko ditugula. Armintzatik eta... Azkenean ez dakit, ez dozu dana egin behar edo ez dira gauzak bukatzen ze. Plentzian, uste dut goiz osoan, eguerdi arte edo ez dakiz ordu arte egongo da artizautza, baina eduenak artizautzan geratuko da. Barrikan badau inaugurazioa, baina gero bedau janari bat, eta bagian norbaitek geratuko da janarian, eta ez dakit. Azkenean ideiak hor dauz, agenda hor dauz, eta nahi duenak egin dezala nahi duena, azkenean. Azkenean asteburu beteta bat izango da, ditupi bat ekintza. Bai. Eta, eta justu martxoak 8 igandea jauziko da. Ondoriak izango dituela uste duzue? Ni uste dut oran, domeka izan da, jende gehiago hurbildu daiteke, azkenean, badaude sektore asko, batez feminizatua, prekarioak lan egin badutela domeketan, baina, esan genezake gehiengoa edo langileria asko domeka libre duela, orduan, bai albidetzen dizu jende gehiago hurbiltzera, mobilizazioetara eta ekintzetara. Bestaldetik greba ez da deitu, orduan bai uste dudala militantziarako, izan dela pizka bat, lasaitasun puntu bat, militantziarako, sindikalgintzarako eta jendororako pasaden 2 urteak oso neketsuak izan dira, orduan pizka bat hartu dugula, ez da ditu greba, pizka bat lanpetuta, baina ez hainbeste lankargarekin suposatzen duena greba bat deitzea. Bilbon mobilizazioa egongo da, eta nik pentsatzen dut Bilbon mobilizazioa egotea egingo duela jende asko Bilbora joango dela pentsatzen dut. Ze azkenean Bilbora joaten bazara eta han egoten bazara, azkenean jende kopurua handiagoa bada, ikuspena handiagoa da, eta orduan ez daki zer gertatuko da. Ideia interesgarria da txikiagoa izatea, herrian mugimenduak sortzea, baina azkenean munduari esateko hemen gaude eta gure eguna da, Bilbon handiagoa izango da, baina ea zer gertatzen den. Baina agian Bilboko manifestazioa arratsaldean izango da eta posiblea da gerturatzea edo ordutegiagatik? Eguerdian da, uste dut, bai, eguerdian. Ordu batetan sagradoko da. Bale, eta bestetik, azaldu diguzuen egitarauan,
lan kristoa datoratzetik, nola funtzionatu dute asanblada irekiak? Bueno, asanbladak urtero bezala, martxoak 8 antolatzeko dira deialdi irekiak, beti egiten dugu bai, normalean sorginen alabak egiten du deialdi hori, baina beti dugu kontuta, araldi, egiten ditugu gonbidapen zuzen batzuk, berdintasun zinegotziak, kasu honetan Gorezkoa parte hartu izan du, Plentzikoa ez da hurbildu, araldi eta hainbat herriko eragile batzuk, ongi etorri errefuxiatuak eta hainbat eragile egiten zaie gonbidapen zuzena, eta gero zabaltzen da aretatik eta zaldiatzen gara ahalik eta emakume gehien hurbiltzen. Eta, da espazio bat, urte honetan niri iruditu zaiz zoragarria, porque inoiz ez datorri hainbeste jende, hainbeste emakume. Hainbeste emakume eta arlo ezberdinetik. Hori da, izan da oso anitza, eta izan da, ni hortik ateratzen dudan hona da, elkartu gara emakume oso ezberdinak, bai egiteko eratan, bai ideologikoki, bai hainbat kontutan, baina kapazak izan gara ateratzeko egitarau bat, elkartzeko, elkarlana egiteko, nire iruditzen zait oso garrantzitsua. Bueno, eta bukatzeko, SMS buleratzen nahi diezue emakume guztiei, ostiral eta larunbateko ekintzetan parte hartzeko, eta martxoak 8 igandean, kalera irtetzeko. Egitarau oso ezberdinak dauz, orduan agian bata ez dozu gustokoa, baina uste dut agian beste bai. Orduan hori, ekintze pilo bat dauz eta ez dakit, polita izango da eta interesgarria hurbiltzea. Eta gero domeka azkenean gure eguna da eta guk ez badugu gurea dela esaten eta borroka egiten nork egingo du. Ni uste dut hori, kalean egotea beharrezkoa dela, berriz ere beste behin jendeari, munduari esatea beste behin antolatu garela, berriz ere antolatu garela, berriz ere elkarrekin borrokatuko garela azke izan arte. Eta, ni uste dut mundiala garela, behitu orain arte ze lortu dugun guztia, geldiezina garela, eta feminismotik egin behar dugula, eta nire ustez feminismoa bidea dela. Eskerrik asko Ane, eskerrik asko Nerea, eta gogoratu, asteburu honetan agenda morea izango dugula, eta martxoak 8an nazioarteko langile, emakumeen nazioarteko eguna dela. Eskerrik asko eta agur. Zuri.